Leire! Alessandro, zelan? Jolasten ari naiz baloiarekin, ta-ta-ta. Horregatik entzun zaitut arnaz estuka, baina zer egiten duzu jolasean? Saxonaren nago, Osasunaren entrenamendu zentroa eta ekarrizketatu behar dut Jagoba Arrasate handia. Ez bada espadako tipo bat, Osasunaren entrenatzailea. Bale. Ni apur bat galduta nago, zer da egin behar dudana? Lasai! Joango gara Arabako Errioxara, han ere nola dagoen euskara zera asuntua, joango gara elkarrekin. Mahastien artean ibiltzera, dailobit. Bai, dailobit, ni oraindik ez dut ezagutzen zer esan nahi duen dailobitek, baina moldatuko gara. Lasai, Leire, lasai. Bihar azalduko dizut, Alessandro. Venga, bihar arte. Ciao, Leire, banoa jolastera. Il ritorno dell'Italia campione del mondo! Euskaldunaren kupo hori dut betea. Negar nahi dut egin. Negar esaziko zen. Bai, eske Ameriketan. Ameriketan utzi duzu erdia eta beste erdia hemen. Euskaraz bada zerbait. Ume bat bada albistegi bat ikusten eta ikusten badu berean entrenatzaile Osasunok euskeraz mintzatzen, perfecto. Ipini dago erdera subtitulo bat, pintxe dukila, Balio izan izu euskarak jendearen gana hurbiltzeko? Asko. Pentsatzen dut euskara ez banuen ikasi, orduan hemen ez naiz ezertarak. Joaten garenean medikoarenera ez gara joaten nahi dugulako. Eta behar dugula, baina babestuta hizkuntzak ere ematen digu babesgarri hori. Gazte gehientsunek Arabarrerioxan badute euskararekin harremana, ikasketak ere euskaraz egin dituzte, orduan uste zenbakitan hobenen entzunak garela, ez? Bai, oso bajutik hasi gara eta hobetzea da errezena. Asko esatea da euskaratik gertuago daudela memekari esker, baina bai nabaritu dugula gazte askok espontaneoki, inork esan gabe, memeka erabiltzen dutela euskaraz. Egun batez egin ginun pizza bat azenariarekin eta iparaldean pastanaria esaten diogu. Pastanaria ez ginun jarri, zenta hor ja baginakin jendeak berdinetzula ulertuko gehienak, ez? Talde euskaldun batek dauka izen euskaldun bat, Osasuna. Eta bere entrenatzaileak ere dauka oso abizen euskaldun bat, Jagoba Arrasatek. Bueno, entrenatzaileak esan digu bere erronka euskaraldiari begira izango dela gero eta gehiago euskeraz hitz egitea jokalariekin bai entrenamenduetan, bai partiduetan. Eta gainera ea Osasunari gustatzen zaion fantasista bat, numero 10, italiar bat. Joango gara, venga. Alessandro e Jagoba, una grande intervista per l'umanità. Bat, azione. Kaixo, Alessandro. Osasunaren entrenatzailea, noski, Osasuna da talde euskaldun bat izen euskaldun batekin. Zuretzat... Bakarra. Baina zenbat jokalarik dakite Osasuna hitz euskaldun bat dela, kanpokoek dinot, esate baterako. Ez, hemen gauzenok danok. Danok dakigu, Osasunak zesan nahi da ben, eruek etorten dit. Osasunak quiere decir salud, no? Lehenengo gauzi, ez? Orduan ikesitxe etorten di, ez? Hemen di kanpora, ez dakitzen batek jakingo da, baina behin bigarren mailan akortena lehen junginenin, zelkapen baten agertezan lehenengo zelkatu egon salud bintxeman, ez? Eta ez dakit zan ofensa bat, edo zan akatz bat, edo zer zan, ez? Baina anekdota hori... Google Translate egin zuten igual. Bai, askotan kasetarisek eta lana askarra da behin eta... Bai. Baina zure erronka izango da euskeraz gero eta gehiago hitz egitea, jokalariekin. Bai, hori da, gure erronki, baina alde batetik hori, eta beste aldetik lortu duguna ez galtzi be bai, ez? Azken baten, azkenen urteetan Osasunan bai kapitain eta bai entrenatzaile euskeraz mintzatu di, eta orduan mezu kanpora euskeraz iristi ustot
oso garrantzitsu dela eta Nafarroan gehiago gainera. Oin ez daukagu kapitain euskaldunik, amendi denbora batera entrenatzaile euskaldunek igual ez da izango eta horregatik erronka hori daukegu, baina batez be lortu dugunez galtzi ben nik uste dut garrantzitsu dela, guk gure staffin asko itxen dugu euskeraz, eta jokalari asko gazbe euskeraz itxen dugu. Eta epaileen kontra tarteka ez dakit, ulertu ez nahi duzunean zerbait, euskeraz. Bueno, normalin irainek eta horrek erderaz gehiago egiten di euskeraz baina egisa zelai barrun jokalarizekin euskeraz hitz egiten dugule. Holan urteten dauzkuleko, eta aldi berin be bai, aurkarizek espada ulertzen edo arbitru espada enteretan, beto, ez? Eta euskeraz da, igual, ateratzen zaizu zailagoa, ez dakit, taktiko hori buruz hitz egitea edo igual errezagoa, ez dakit, lau bi, ke ez lau bi, edo lau iru, ez dakit. Ez, euskeraz adibidez, oierreaz batez belen urtin, edo oina Aimar Oroz, edo Monkaiola, edo Aitor, atezaina eukidogune, euskeraz mintzatzega naturaltasun osuaz, ez? Baina talde osua emon bidatasunin, ez dakit, mesu bat, edo repliegue modoko hitzak, edo transizion ofensiba, defensiba, kosta itxe jakuz bizkat. Euskera esati, ez? Nik uste badaula jenti horretan dauena, eta esan dut zemon ja ikastaruk eta euskeraz di, eta entrenatzaileen nivelak eta bebai, eta ia danon artin lortzen dugun euskerarako joera hori, zen nik uste ona izetez gaina aberatza izango litzak, seguru hitz politxe duguzela horrez. Kanpoko jokalari bat hasi zen euskara ikasten zure ez dakit azken urteotan, ez dakit? Euskara ikasteko aukeri duki, ze klubek hori eskaintza hori moten dau, eta kanpotik etorri zen jokalarisek euskara segundi ikastaro horietan, eta oso implikaute gainera, ez? Eta, oin daukoz jokalari asko, zuk esaten mozu egunon esaten dutzuenak, edo lasai, edo kaixo, edo hitz soltik danak erabiltzen dituzue. Argentinar batek edo balentziko batek, ez? Beste gauza bada, pauso hori ja emoteko, ikastarun dabizenak errezago bestik baino. Eta zure ustez, jokalariei begira garrantzitsua da bertako jendearen nortasuna euskararekin lotuta garrantzitsua da zuretzat? Nik uste hori azken dana duela lotute, ez? Azken baten hemen etxeko jentik osasunan izaera hori barrundar hori, eta izaera hori izaten dugunin pixkat bat dana, ez? Izateko era hori, futbola ulertzeko era hori, balore horiek bebai, eta hizkuntzi bebai, ez? Azken baten, hemen Iruñan pixkat erdixenga, ez? Hemendik bera, juten bagaba galdutzen da, hemendik gora, Gipuzko alderut irabazitzen dugu bebai, eta Iruñan pixkat bat danetari daukegu, eta guztu garrantzitzu dela, osasunatik heltzen dizen mezu horiek euskeraz izeti, ez? Jente asko da osasunei begire. Zuek zarete adibide bat, oraindik ere zuek osasun, ez salud, baizik eta betirako osasun. Nik uste dut dano daukagule, eta nik uste komunikabidik bebai, eta ETBek bebai, kasu honetan danok, ez? Azken baten, ume bat bada albistegi bat ikusten, eta ikusten badu berean entrenatzaile osasunok euskeraz mintzatzen, perfecto, ikusten badu berderaz, ja pentsetzen da igual erdaldune dela, ez? Eta nik horregatik bebai, euskera seinal dugun neurri zen, eta gero, ipini da erdera subtitulo bat, pintxe dukila, ez? Nik horren alde borrokatukot beti, ze uste dut, garrantzitzu dela, atletiken eta realin eta bebai, ume askorentzako euren erreferentik euskeraz ikusti, euskeraz entzuti, ez? Badakiz euskeraz. Iago, placer, erraldoi bat niretzat. Zorioneku. Ondo segi, grazie mille, forza Milan, nire kasuan, forza Osasuna. Egun ematen Europara heltzen maga, eskatuko... San Siron, itxarongo zaitut. San Siron. Agur. Gero eskera. Halima Sadia, 8 urterekin Azkoitiara heldu zen eta Urola Kostan ikasi zuen euskara hitz egiten. Gaur egun Agurainen bizi da eta bertan euskara irakaslea da. Halima, zelan zaude? Ondo, primera, eta zu? Ni oso ondo, baita ere. Zure euskararekin gozatzeko gogoz. Bai, pozten naiz.
Duela zenbat urte hitz egiten duzu euskaraz? Nik duela, hemen daramat nola 12 urte, baina duela gutxi gora bera 11 urte. Zeba, lehengo urte bat horrela, nola ez nekin orduan ezein izan duen. Etorri zinen, 8 urte zenituela Euskal Herrira, Azkoitara joan zinen. Eta Azkoitean ikasi zenuen euskaraz. Bai. Non ikasi zenuen, nola ikasi zenuen? Etorri nintzen, eta lehengo matrikula nintzen, zen Xabier Munibe ikastola. Eta hor, irakasleen laguntzarekin, lehengo laguntza klaseak izan nituen, eta horre, denbora asko eramaten nuen euskarako irakaslearekin. Eta olatz deitzen zen, gero Isabel, eta irakasle bi hauekin ikasi dut nire euskarako hizkuntza iaia guztia. Baina zuk daukasun euskara eta Azkoitikoa ez dira? Ezke aldatu naizen ez duela 6 urte agurainera, orduan hemen euskara batua egiten dute. Pixkat sartzen dut bestia, baina hemengo jendeak Azkoitiko hizkuntza euskara ez du lortzen. Zuk euskaraz pentsatzen duzu? Bai. Bakarrik nengoan batzutan nirekin hitz egiten dute euskaraz. Zure barruan entzuten duzun ahotz hori euskarazkoa da? Horixe. Batzutan, nola orain ikasten nahi naizen gaztelania, orduan biak batzutan euskaraz egiten dut, batzutan gazteleraz. Baina euskaraz gehiago egiten dut, hemen nola ez dut erabiltzen hainbeste, orduan nik ez azteko. Zu gazteleraz ikasten ari zara orain? Bai, ikasi detia. Bale, ordan, Euskal Herrira etorri zinenean ikasi zenuen lehenengo euskara? Lehenengo euskara eta gero gaztelera. Bai. Eta zein kostatzen da gehiago ikastea? Gaztelera, bai, gaztelera. Hemen norekin hitz egiten duzu euskaraz? Klase partikularrak ematen dizkiot Pakistango umei. Juten naiz, lehenengo euskaraz egiten diet, ez baldin badakite egiten dut erderaz. Baina hemen oso gutxi, batzutan izan lehike badakiela, baina oso gutxi da. Ordu saiatzen naiz berarekin euskaraz hitz egiten, berak ulertzeko pixkanaka egiten diot. Orain, zurekin ari garela oinez eta aurrekin guratzen zaituzte. Bai. Aurrekin ere, euskaraz. Nire zimearekin euskaraz egiten dut, eta gero batzutan hemengo umek adibidez bizi direna gure etxe aldean eta horrela, bai egiten diot euskara. Baina nire zimearekin bai. Zer daukazu bai etxeko lanean? Zer egin behar dira? Ikasi. Ikasi behar dituzu. Orduan, irakurri ondo eta jakin nola idatzi behar diren. Zena isa, zuk zenbakiekin. Idatzi behar duzu, zerotik ikasi eta horrela, ezkerretara joan behar zara, bale? Halima, Euskal Herrira bizitzera etorri zinenean, eta gero Azkoititik agurainera etorri zinenean, zure bizitza nolakoa izan zen urte horietan, ama izan aurretik eta eskondo aurretik? Lehengo 2 urte zaienak, oso zaienak. Adibidez, hazinez ikastolan, eta pertsona batzuk nire arropa eta horrela ikusita eurruntzen ziren. Ez ziren aurreratzen ez dakiela hizkuntza eta aurreratzen gara, laguntzen diogu. Baina gero ni aurreratzen naizen hitz egiten dudanean, esaten bai, ona da, laguntzen du, bai, horrela da. Baina zuk egin behar duzu lehenengo keinu hori. Horixe. Eta lehenengo 2 urte oso zailenak izan ziren. Ez dakizu nola komunikatu zaren, ez nekin ingelesa ere. Eta zuk ere ulertu behar zenuen beste kultura bat. Ez hitz egiten zuten, eta zer da. Horixe. Eta gero hemen etortzerakoan lehenengo aldia zen ikustea prakak eta daramatela, eta horrelako gauzak. Eta gero hitz egiten zuten, eta ez dakit zer hitz egiten ari ziren, edo horrela. Eta gero nola ez neukan lagunak, orduan lagunak egiteko 2 edo 3 urte eman dituen. Ni irekia naiz, baina hemen etortzerakoan komunikatzea falta zitzaidanez, orduan ez nintzen aurreratzen. Eta handik urte batzuetara edo denbora batera aldatu zen? Bai, lortu nuenean euskaraz ikastea eta horrela, orduan, bai neskak ere niregan aurreratzen ziren, jakin zuten ni nolakoa nahi zen, gero adibidez laguntza ere eskatzen zidaten, eta moldatu ginen. Zuri zer gustatzen zaiztu egitea? Nire irakurtzea, gero adibidez laguntzia inork, ezkenik badakit zer zailtasunak ditu norbaitek ezin badu komunikatu. Orduan gustatzen zait besteari irakastea lehenengo euskaraz eta bigarren aukeran erderaz. Nik ikasi dudana pasatzen dut aurrera. Bai. Nola da zazpi? Horrela. Bai, hoxe. Zenbat hizkuntza hitz egiten dituzuzuk? Gure hizkuntzak dira 2 hizkuntza dira, punjabieraz eta urdueraz. Gero ingelesa pixka bat, ez dut hainbeste hitz egiten. Eta gero euskaraz, bai, eta erderaz.
Bost hizkuntza, guztira. Topatzen dituzu loturak hizkuntza horien artean? Ez. Erderaz eta ingelesa bai. Gutxi gora bera bai. Baina euskara eta erdera ez dauke zer ikusirik. Jende batzuk esaten du pixka bat direla berdinak, baina ez dut pentsatzen. Eta Pakistanen hitz egiten dituzuen hizkuntzaren artean? Zero. Euskararekin lotura zero. Hitz bat ere ez da lotzen. Pentsatzen duzu hitz bat, baina ez. Balio izan dizu euskarak jendearen gana hurbiltzeko? Bai, asko. Bai. Lehenengo askoitin, adibidez, ikasi nuenean, lortu nuen guztiekin hitz egitea, galdetzea, nire buruan daukan galdera guztiak, nire kanpora botatzea eta horrela. Gero, hemen etortzen nuen, aldatzen duzunez herriz, orduan gauza guztiak aldatzen dituzu. Eta orduan asko lagundu zida. Nire bizitzan da laguntzaile handia, euskara. Pentsatzen dut euskara ez banuen ikasi, orduan hemen ez naiz ezertarako. Zer da euskaraldia? Batez ere erronka bat da. Imaginatu italiar batek, ni adibidez, erronka bat botatzen euskaldunei. Zer gertatuko omen da, ikusiko dugu. Con gli occhi dipinti, che tutti quanti fan ballare, lasciandomi a guardare. Erronka bat daukazu euskaraldiari begira? Ni saiatuko naiz euskara bat hitz egiten. Euskaraz gehiago hitz egitea? Belarri prest. Belarri prest, oso ondo. Jolas txiki bat, zuretzat, oso errez. Tipo libros, osea. Bai. Gezurra esan nuen Getarian, dagoenean bonbon. Eta ez dagoenean hor konpon. Toma. Eta ni baino lehenago zen azal. Nola esaten da, Bizkaian, ostirala. Laguntza. Zokitu. Utsi ikusten. Hori bai, ostirala zen Domika, zapatu eta aurrekoa. Aurrekoa, eguaztena. Bueno. No, barikoa ez. Barikoa bai. Barikoa. Oso ongi, zer da txaparroa zara. Zagit. Gizon txiki bat. Esan didaten noizbait, baina ez dut gogoratzen. Baina. Oiga, da txaparroa? Ze ondo? Oso. Eskerrak eman barrizkiago ekarri gaituelako. Bai, bueno, eritsi berri gara. Bai, mahastiak ikusi ditugu bidetik. Ze, joango zara, matzak biltzera? Ez, baina bide luzea eki dugu, beraz. Zu apur bat urduri zaude, ez? Ez dakit, elkarrizketak egin behar ditugu, beraz apur bat urduri, Lasai egon, joango gara Lezako ospitalera, eta han ezagutuko dugu euskaraz egiten duen erizain bat. Ez litzatekena arraroa izango ez baldin bada Zaragozakoa delako. Nahi baduzu itxaron dezakezu kanpoan. Urduri baldin bazada? Kanpoan, guraldienekin ez. Agian euskaldunen bat topatzen duzu? Leire, nire etorkizuna zer aurkezle dago jokoan programa honekin nik... Serio hartu duzu zuko hori, txukundu behar dut programa hau. Bale, ez nekien zure etorkizun profesionala kolokan zegoenik, ez da horren besteko nahi edo grina zeneukanik zikiera, ETV-ko aurkezle jarraitzeko. Bai, ados. Itxarongo zaitu ospitalaren kanpoan. Ados. Topatuko dituzu euskaldunak hortik? Bai. Bai? Ados. Carmen Luzon aragoarra maitasunak ekarri zuen Arabar Errioxara. Erizaina da, lanbidez eta hemen lan egin ahal izateko euskaraz ikasi zuen. Gaur egun, euskaraz dakien erizain bakarrenetakoa da Arabar Errioxan. Arantzazu? Kaixo. Kaixo, ale, guazen barrura. Noiz etorri zinen? Euskal Herrira? Ba, 2006an. Kainaren 2006an etorri nintzenena lan egitera eta, bueno,
bikotearekin bizitzera. Bikotea hemengoa da? Bai, hemen Arabako Errioxakoa da. Ona etorri zinenean eta lanean hasi zinenean, pentsatu zenuen ondo etorriko zitzaizula euskaraz ikastea? Bai, alde batetik, nire lehenengo astean, Zaragozarra naizenez, inoiz ez nuen entzun euskararik. Osa, batez ere. Zaragozan euskararik ez? Ez. Eta nire lehenengo astean, uste dut bigarren egunean edo hirugarren egunean, izan nuen mediku bisita bat euskeraz. Ateratakoan, esan nion medikuari, bueno, orain azalduz ez dudalako ez ulertu, baina egia zan pazienteak euskaldun zarra zela eta berak behar zuen euskaraz egin. Eta gero bestalde batetik, hasi nintzenez ikasten epe batera aurkezteko, eta konturatu nintzen, ona hemen behar nuela euskara. Eta nola sentitzen zinen gaixo bat hartatzera, joaten zineten bakoitzean, eta hori ezin zenuenean ulertu? Ezintasun hori, zerbait eskatu, zerbait esaten ari dela, eta zuk ezin erantzun. Bizita hori izan arte ez nintzen konturatu egia zan, baina momentu horretan konturatu nintzen, paziente horrek erderaz egiten zuen gurekin, baina kostatzen zitzaiola, erderaz egin. Egia zan, Gasteizen, Arrasatetik jende batzuk etortzen zirela garai horretan, eta topatu nintzela paziente batzuk. Eta, horiek behar zutela, ez ziguten ulertzen. Agian hitz batzuk bai, baina zentzu orokorra ez zutela hartzen. Eta behar zuten, kriston aurpegia aldatu zitzaiola, paziente horri, bizita horretan entzundakoan euskera eta dana ulertutakoan. Zen como, ostras! Oso tokatzen zaidala tentsio hartzea berriro. Bale. Aurreko gunean ez nuen apuntatu ordenagailuan. Normalean altua ikusten dut, orduan esan zidaten etortzeko. Etxian hartzen duzu edo farmazian edo... Ez, sendagilerenean batzutan. Uste duzu lagungarria dela gaixoentzat euskara entzutea? Bai. Ulertuak sentitzea? Bai. Normalean gu joaten garenean medikuarenera ez gara joaten nahi dugulako. Zan nahi dudan, joaten garenean da benetan behar dugulako eta behar dugula ulertuta nabaritzea eta jasota, baina babestuta, hori da. Eta hizkuntzak ere ematen digu babesgarri hori. Denok behar dugu aukera hori geure hizkuntza hitz egiteko eta egiteko geure bizia, eta osasuna ere bizia moduan dago sartuta. Hemen, ospitalean lan egiten duzuen langileen artean, euskara entzuten da? Gutxi. Egia da, ni ja hau bizi naiz, baina badaude batzuk, hau bizi direla eta beste batzuk ikasten ari direla euskara. Baina egia zan, ona jende euskara egiten duten jende gutxi etortzen dela. Eta, Carmen, nolakoa izan da zure euskalduntze prozesua? Behin erabakitzen duzula, euskaraz ikasi behar dut? Bai, nondik? Ni etorri nintzenean, justu 2006an, aurkeztu ahal izan nintzen epe batera. Epe horretarako ikastekotan, ikasitakoan zen como, ostras, baina euskara ez badakizu, ez duzu zen lortuko. Baina, ez dakizen bat urte daramat nik ikasten eta ze txarra, tal, kual... Ikaratu nintzen, egia zan, zen como... Beldurra sartu zizuten. Bai, guztiz. Baina pentsatu nuen, astiro hasiko naiz ikasten, agian aurtenez, urrengotan ere, eta pausoka zen nintzen ikasten. Zer eman dizu hizkuntzak zuri, zer eman dizu euskara ikasteak? Badakigu, lanerako aukera bat, baina horrez gain bizitzan? Aberastasun handi bat eman dit. Alde batetik konturatu naiz, erraztasuna daukadala hizkuntz guztietarako. Horrek ez du esan nahi, ez dudala lan egin, ikasteko eta erabiltzeko eta hori, baina hori erraztasuna daukada. Beste alde batetik, oso kulturaldean aberatsa konturatu naizela. Adibidez, nire semea bertsoak egiten ditu gaur egun.
zen como, ostras, ze aberatsa, ze, eta ikusten dut, kultura moduan. Dan-dana sartuta dagoela hezkuntza horren inguruan. Mundu ikuskera bat. Hori da. Nik ikusten dut jendea modu ezberdin batean, prisma horrekin begiratakoan. Eire utzi nauzu hotzetan. Bueno, behintzat topatu ditut bi euskaldun. Egunoan. Egunon. Hemen bizi zarete, bueno, hemengo inguruetan bizi zarete. Bai, ni ondogo herri baten eta eskuernan. Eta ni Samaniegon. Samaniegon. 20 urteia. Arabar Errioxan gaude, gure parean dago Errioxa, benetako Errioxa, eta nolakoa da bizitza hemen euskeraz hitz egiten. Azkenengo urtetan pixkat jaso dugu, uste guztien bakitan hobenen txuna gaela, ez? Bai. Goraka. Igual betik hasi gaelako, baina bai. Gero eta gehiago eta. Oso bajutik hasi gara eta hobetzea da errexena. Hemen gazte gehien txunek Arabar Errioxan badute euskararekin harremana, ikasketak ere euskaraz egin dituzte, orduan, bueno, badoa, pixanaka. Eta ospitalean ere etortzen zaretenean euskaraz erabiltzen dute? Bai, gero eta gehiago, eta, bueno, hemen ere hemengoa dienak, ze langilea badira, Gasteiztik etortzen dienak ere, baina hemengoa dienak denak euskaren kontuagatik elkar ezagutzen dugu, orduan, bai, askotan. Begire, hagoten gara, hori eta berdaukaten eta euskaraz hasteko, baina orain euskaraldian gaudenez, nahi da txapa ez euki, gure lehenengo hitza euskaraz, izan behar dugu. Bide batez, euskaralderi begira prestatuko duzu zerbait, ez dakit, gehiago hitz egiteko... Bueno, alegintxo bat egin dugu herrian, gure herrian adibidez, uste dut egin zala mai bat jarri, eta orduen gehientxuenak arrimatu ziren, eta ero pixka gabiltzara nagoz-nagozuakin. Ez dugu haindik ezer pentsatu bereziki, baina... Jendeari errestasunak eman zaizkio, ze berez, ez dira hurbiltzen, orduan maile jarri, ahozkoa, etxera txapak eraman, daulaxe gabiltza. Alduguna egiten, baina... Esan duzun txapa, niruditu zait, txapa beste zeintzuan. Txapa eman eta txapa eraman, biak. Bai, Bai. Euskaraldiari esker, sorpresa honak hartu bitugu, eta batean betidanik erderaz ezagutu duzun pertsona bat, txapa jarrita ikusten duzut, honekin ere aldut, orduan alderrotikan... Orduan jendeak beste hau bizi edo belarri badaude. Egiten dute, badaude. Baina kontatua gara, iaia deno elkarren berri daukagu, baina sorpresak ere badaude, zorionez. Ikusi dut adibidez, gela asko daukatela zera pankarta euskeraz eta erdera. Bai, paisajea olako lekutan aspalditi dago jarria, eta gero pixka jendeari, nik uste jende gazteari ere kosta iken zaiola hastea, baina norbera hasi ezkero jarraitze dute. Jende asko dago orain euskararekin harremana duena eta aurrera doa bai. Sorte hon, euskararekin ondo jarraitu eta mila esker. Jarraituko dugu borrokan. Zalantzarik gabe. Aleginak egiten mintzat. Beti. Iere nun betetik etorri eiz eta inok, Handik. Bai. Zorionak. Mila esker, Mila kilometrotara jaio arren, euskara da Kristina Frantzoñaren ama hizkuntza. Amerikako estatu batuetan jaio zen, artzain familia batetik dator, eta gaur egun Donostian dago unibertsitate ikasketak egiten. Hauxe izango da bere lehenengo euskaraldia. Kaixo. Kaixo, dire. Hola. Zelan zauz? Ondo, zabizuk? Ni ontz ondo. Bera. Joango gara purtsu bat izegitera. Ikusten zaitut oso animauta. Bai, oso animautena, beti, betiko moduan. Ameriketako estatu batuetan jaio zinen. Bai, Nevadan jaio nintzen, Elkon. Hori izen da toki bat, artzainak eta bakeroek, hemengo jentie, olako lanak eitzen, hasi ziren gure euskal kultura, kontinuatzen, eta ondino jarraitzen dugu. Zure arbasoak artzainak izan ziren? Ez, nire aititxa bakeroa izan zen. 13 urtekin etorri zen Ameriketara,
eta ibili izan... Bakerua, ez hartzaina. Ez hartzaina, bakerue, bai. Bakerue, eta Ameriketan deitzen dugu buckaroo. So, bakerue, bakeru, buckaroo. Holan nik pentsatzen jarraitu da hori izena. Baina, ibili izan holan. Eta gero, hasi izan denda bat. Deitzena Anakabe Mercantile General. Hauko termertzen ez. Hori, eta hori jarraitu da. Eta ondino nire ama irabiltzen dut denda hori. Zure amak lan egiten du baitetak irekitako denda horretan, gaur egun ere. Bai. Euskal Herriko Unibertsitatean ikasten ari zara? Zer ikasten ari zara? Erderaz eta euskara filologia. Eta zer topatu duzu fakultatean? Zer espero zenuen? Nolakoa izan da unibertsitatean hanka bat sartzea zuk ikasi nahi zenuen hori ikasteko? Prest moduan. Beti pentsatzen dut, zer egin dut, zer nahi dut, hau... Aukeratu zenuen? Aukeratu nintzen, nire aurrin jauzi izan, eta nik... Bai, hori da nahi dutena. Nola ikusten da Euskal Herria diasporatik? Paradisoa moduan. Bai? Bai, ulertzen dugu historiak lagunetik edo aita amak, amuma itxitxetik, berba ezatzen, hau zen da, holan izen da, pintatzen dute argazki bat. Nola egon behar da hemen Euskal Herria. Denorentzat, Ameriketan, Euskaldun Amerikanak, hau da gure bihotza. Nola bizi duzu hizkuntza ikastea? Adibidez, nik gogoan daukat, ni ikasten ari nintzenean, batzutan lotxa ematen zidala eskatzea jendeari zuzentzeko. Edo jendeari lotxa ematen ziola ni zuzentzea. Espero dut, jente nire gana esaten da, Kristina, ondo hitz egiten duzu, baina hau esan behar duzu. Hori nahi dut, baina ni pentseto beste jentieri urudia dauke ni esateko, Kristina, holan esan behar duzu. Eta momentuz esaten dizute, edo ez? Batzuk bai, gehienez ez. Gehienez, Kristina, ez dut ulertzen ez, janki moduan berba eitzen duzu, eta nik lagundu mesedez. Euskara sari naiz, ez? Bai, baina, hobetzen ari naiz. Euskaraldian parte hartuko duzu aurten? Nik bai, nahi dut. Hartuko dut, bai. Eta, belarri prest izan zara? Belarri prest. Egon nintzen pentsatzen, igual bi. Ulertu da dut, baina ez dut ondo hitz egiten. Biak nago. Ulertzen? Bai. Kristina, uste duzu urte beterekin nahikoa izango duzula Euskal Herrian? Ez. Ni usteo geixa, baina zoriontasuna dauka urte bat egotea. Nire gogoa da, eukitzeko hori... negar nahi dutein. Negar esaziko zara? Bai, Ba, egin negar, emakumea. Hori hizkuntza guztietan da iguala. Bai. Hau da... Nire bihotza erdia, ulertzen duzu. So, japurtu eten hau, Ameriketan utzi duzu erdia eta beste erdia hemen. Eta era berean, Euskara eta Euskal Herria dira hori guztia betetzen duena. Ez? Oso polita da, bizitzen ari zarena. Txarto, no! Ez dipini hori! Egize da, A ber, baina hizkuntza ez, azkenan mugitzen zaituen gauza da, ez? Hau nola, sentitzen dut euskera. Claro, oso zaila da hori hitzekin jartzea, ez? Hizkuntza bat sentimendu bati lotzen zaionean. Bai. Gehiago jarraitu nahi dut, nire euskaldun, harrotasuna, bihotza, dana, odola, euskera ikestea oso gatsa da, baina jarraitzen ari naiz eta oso pozik eta proud, arro, hainbeste bidea egin dut onarte egoteko. Hemen dago nire bihotza holan, etorri Kristina. Ikutsiko, sobre la marcha, hori da, ezin dut hartu espektaktibak, sobre la marcha da. Bai, egize da. Hori da gustatzen zaizun beste esaldi. Bai, hori sobre la marcha. Eskerrik asko, Kristina. Zuri, eskerrik asko.
Erronkaren bat, hau bizi zarenez? Nik beti hitz egiten dute euskeraz. Nire aitagaz euskeraz hitz egiten dut, baina lagunekaz ez. Nahi dut lagunekin euskara gehiago hitz egitea. Bukatu esaldi zahar hori, txapela munduan. No, txapela buruan. Euskara munduan. Txapela buruan, nola da? Eta mundua... Eta ibili munduan. Ibili munduan. Ibili munduan. Ibili munduan. Eta... Ibili munduan. Hori da. Jaiaren sinonimo bat? Jaia parranda. Parranda. Parregin edo zekukai. Festa. Festa, bai, bueno, zongi. Jaiari izen sinonimo bat. Festa? Festa, zongi. Boskortia. Espakizuna. Egizuna beste bat? Parranda. Parranda. Nola esaten da Bizkaian lana? Bizkaian plana. Lana. Badakit esaten dutela. Badakizuela. Bai. Bizkaian lana? Bai. Bilboko anaz, baina... Hori oso larria da. Bizkaian, ez dakit. Beharra. Beharra egitea. Oso. Zerbetik hasi dugu horrele. Italiarrak oso memezaleak dira, baina euskaldunak ere bai. Memeka enpresarekin topo egingo dugu oraintxe bertan, joango gara, eta ikusiko dugu zein izango ote diren aurtengo memerik arrakastatsuenak. Joango gara, venga. Komunikazioari dagokionez, memeak oso egokiak nire ustez dira. Bai, ados nago. Bai. Eta nola sortu zenuten enpresa edo memeka? Nola jo zen? Memeka sortu genuen ikuste genuelako behar bazegoela. Memeak sortzeko tresna guztiak ez zeuden euskeraz, eta zeuden ereduak ere, gehienak esan lehen aurretz esan duen bezala, pelikula Amerikarretatik hartutakoak, eta ziren euskal aurpegiak agertzen. Goenkaleko Maria Luisa edo olako jendea baitzen agertzen. Eta nahi genuen horiek ere leku aukitzea memen munduan. Eta ikusten ari zarete gazteak gero eta gertuago daudela euskararekin, zuen memei esker? Nik uste, baiet, asko esatea da euskaratik gertuago daudela memekari esker, baina bai nabaritu dugula gazte askok espontaneoki, inork esan gabe, memeka erabiltzen dutela euskeraz, memeak sortzeko. Eta hori bada aurrera pauso bat, aisialdian eta zentzu ludiko batean edo entretenimenturako gazteek beren borondatez euskera erabiltzea, bada gauza handi bada. Askotan ni italiarra naiz, eta, gu gara meme bizirik, askotan, baina konturatzen ari naiz, atzean dagoen lana oso sakona dela, egia da. Badauka bere gauza, adibidez, memeak aukeratzerakoan lan denbora desente pasa dugu. Meme eredu berriak aukeratzeko eta adierazgarria direna, ez dakit, letxugea eharradek esateun ume horrena, horrekin sortzea, Drakeen gustatzen zait gustatzen ze hori, ume horren irudiak aukeratu eta badauka bere lan. Badakigu lehiaketa bat egongo dela abenduan. Argitu mesedez gauza hori. Bai, abenduan zehar lehiaketa bat jarriko dugu martxan, ideia da memerik onena saritzea. Nahi duten guztiak memea sortu, webunean hortarako apropos sortutako interfaze bat sortuko dugu, lehiaketan parte hartzeko, eta hortik memeak sortu daitezke eta gero bi modutan aukeratuko dira. Bat, sare sozialetan gogoko gehienak jasotze dituztenak, eta bestetik webunean bertan gogokoena direnak. Dana doainik, dana horrezko zera, ez dago zera. Sariren bat egongo da, oraindik gero adiegon esango dizugu zer dagoen, baina sariak egongo dira. Daukat ideia bat.
eta ez dakit, bueno, italiar nik kanpotik nator. Baina, hemen asko kostatzen zait ordaintzea, beti. Eta hori, badakit existitzen den euskeraz eskuzabala hitza, eta asko gustatzen zait. Zage oso nabarmena da, eskuzabala. Baina aldiz, Italian, guk daukagu guztiz kontrako kontzeptu bat, braccino corto. Braccino corto pertsona batek nahi ez duenean ordaindu. Eta braccino corto. Eta egin dezakegu, ez izan braccino corto, izan bizitzan eskuzabala. Egin dezakegu, kasualitatez daukagu nire argazki bat, kasualitatez, eta egingo dugu meme bat orain. Oso ondo. Mil esker, momentu oso importantea. Zure irudia aukeratu dugu, eta hemen, ez jarriko dugu orduan? Ez izan braccino corto. Ez izan, braccino... Braccino, B-R-A-B-C-I, no. Hola. Eta corto... Ez izan corto. Corto. Izan eskuzabala bizitzan. Ongi. Benetan, oroar, ez izan braccino corto bizitzan, sentimenduekin eta bar. Oin interneteko munduan joango da gure meme, lagunok, ez izan braccino corto, nire arpegiarekin sentitzen dut nirea da, ezin da. Mil esker, Zuri. Euskaraldian eredu izan nahi duen enpresa bat ezagutzera etorri gara. Ategi enpresak nazioarteko salerosketak egiten ditu eta euskaraz lan egiten du. Zer egiten duzue ategin? Erosketa zerbitzuak eskaintzen ditugu. Hau da, imaginatu, norbaitek kanpoko hornitzailetan erostea nahi baldin badau, guk laguntzen diogu. Material industriala izaten da? Bai, guztietako gauzak. Txinara, edo Vietnamen, edo Indiako hornitzaileei eskatzen zaie, presupuestoa, edo nahi dan kotizazioa, eta gero ona ekartzen da. Orduan zuek, nazioarteko eragile askorekin, hornitzaile askorekin daukazue harremana. Hori da. Eta horiekin ezin euskaraz egin. Horreikin ez. Baina, hornitzaile die, orduan eurekin bere hizkuntzan inglesian edo gazteleraz, baina bai bezeroekin euskeraz. Bezeroekin euskaraz eta zuen artean ere euskaraz egiten duzue. Bai. Zergatik izan da zuentzat horren garrantzitsua, hizkuntza mantentzea? Gure ama hizkuntza lehenengo euskera dalako, ategi arrasaten dagoelako, eta gehiengoak euskaraz dakigulako, ez? Eta euskara mantentze horrek, eskaintzen dituzuen zerbitzuekin batera lagundu dutzue ziurtagiri batzuk lortzen, edo planen bat izan duzue hor tartean? Bai, gauza da guk euskara plana 2018tik daukagula, 2018 horretatik abiatuta seginen helmuga bezala bikain ziurtagiria ataratzeko helbura zeukagun. Bai. Eta egia esan aurreko urtean aurkeztu ginen eta aurrezko bikain ziurtagiria lortu gauen. Enpresa baten euskara plan batean zer biltzen da? Azkenean komunikatzen dan dana, barne araudi guztia, bizkontzatara izatea, euskara lehen estia, gure artean baita igual bilerak itxeko garaian euskera konstiente eukitzia eta adibidez euskera sastia, edo norbaitek ez baldin badaki mintza praktikak eskaintzia, holako gozak. Zuek euskararen alde, egunerokotasunean euskaraz hitz egitetik egiten duzue besterik ere, ondo pasatzen duzue hizkuntzarekin? Bai, egia esan ekintza ezberdinak egiten ditugula, edo saiatzen gara behintzat. Adibidez oindala 2 urte aldizkari interno bat egin gauen, aurreko urtean jinkana bat, urtean berriro beste aldizkari bat, eta baita argazki lehiaketa bat. Pixkat azkenean ikustia ez, euskararen presentzia enpresan indartzea ez, eta gero horretaz gain baita gure artean sortzen den harreman horretan baita euskeraz itxeko, ez?
Aurten argazki lehiaketa batekin zaudete. Hori da, Euskara eguna eta Euskaraldia, zaitxu justo bakizu bian bukatzen dela, eta 3. Euskaran eguna. Horrekin loturik, indugu argazki lehiaketa bat. Arigunea zarete. Hori da. Eta badaukazue aurtengo Euskaraldirako erronka bereztirik? Bai, justuki ditugu pertsona berriak inkorporatu die, bat belarri prest da, eta justo belarri prest dien horiekin euskeraz gehiago egitea da gure helburua. Amaia, esango zenuke euskaraz lan egiteak zuen arteko harremanak ezakit sendotu edo lagundu dituela? Sendotu edo gertutasun gehiago somatu dugu. Hau da, azkenean zure ama hizkuntzan hitz egiteak beste batekin, nik uste dut sortzen dutzula beste nolabaiteko harremana, ez da. Eta nik uste dut hori hemen igertzen dela. Errenterian gaude. Zer egingo omen dute Mexikar batek, neska batek, eta lapurtar batek, mutil batek, hemen, eta gainera euskeraz pizzeria bat. Lapurdiko pizzan gaude, hemen dan euskeraz, etxeko pizzak 3 minutuan eta bar, carbonara barazkia, goxoa, laberatu gabe, laberatu eta baina ni italiara naizenez kontrolatu behar dut ea pizza oso onak egiten dituzten. Goazen barrura, a ver, tok tok. Mentxenago begiratzen menua eta hemen dauzkagu bi jabeak. Nayeli, Damian. Mexikar bat eta lapurdiko bat, lehenengoz. Nola elkartu zarete? Zege, nondik etortzen zarete? Elkarrekin, bikote bezala. Erantzongo duzu? Zuk beran? Bai, izagutu ginen beran. Nik lan egiten nun. Eta kasualitatez, Nayeli garai hortan Arantzan bizi zen, eta horla izagutu ginen. Hasi ginen elgarrekin ateratzen, eta gure relazioa seriostu zelaik pixka bat, erabaki ginuneko aldean bizitzea. Beraz, Nayelik aurkituzun pixu bat hemen horretan, eta hola hasi ginen hemen bizitzen 2007an. Beran dena kasualitatez. Beti bezala kasualitate, bizitza da kasualitate bat. Bai, askotan bai. Gero provokatzen aldira gauza batzuk, baina kasu hortan etzen ala izan. Oin zure beste maitasunaren historioa, baina euskerarekin. Zu nola noiz hasi zinen? Pues euskerarekin animatuko dut berari, zenta beti esaten dut behar duzu ikasi euskeraz, nire familiarekin euskeraz hitz egin, eta nik oso importante eta beratxa da ikasten euskeraz, zenta bere familia eta bere lagunak beti euskeraz hitz egin nirekin, eta saia da ez da aurkitzen komunikazioa. Eta ikasten dut aekan urte bat, eta gero berarekin eta bere familiarekin hitz egin, ikasi pixkanaka ezain beste badakit, baina saiatuko naiz. Beste euskaltegi bat zure familia da. Ala izanik. Beste akademia bat. Kaleko bat. Hori izango da. Gauza da, nire familian erdera ez dela hitz egiten, edo gutxi. Azkenean erabiltzen da euskera eta frantsesa. Nayelik alde hortatik, bidea aurkitu behar zuen komunikatzeko, eta azkenean berak ere bai, nola esan, motivazioa handia irakutsi zu. Zure mundua aldatu da, desente, ez da? Bai, desente, nire... Mexikoka nongoa hain zuzen? DF torriko naiz, eta 18 urte torriko naiz, eta nire amarekin bizi naiz Arantzan urte bat. Eta ikasten dut dena, eta ikusi mundo niretzat berria, eta izautzen dut Euskal Herrian, eta nik han ez dut izautzen. Eta ikusten dut biziki polita, eta animatuko naiz euskeraz, eta hemen bizi, eta adaptatu. Ez dakit nola esaten da euskeraz, baina... Hau da erronka bat, euskaraldiari begira, gero eta gehiago euskeraz hitz egitea, zure kasuan.
Ikusi dudana, zate baterako hemen menuan, elikagaiak iparraldeko, zera Lapurdiko euskeraz daudela. Zure ideia izango da, uste dut. Bai, gure ideia, azkenean biek markatu ginenakoa, bai. Gauza zen pixka... Esate baterako barkatu gazna, etxeko gazna edo gazna, zeki nola mintzatzen da gazna, zeki da Lapurdikoa. Bai. Itz erresetan, nahi ginen joko hori jarri. Lapurdiko pizzak izanaren, gazna, jarraitu gazna, zena gaztatik gaznara diferentzi gutxi da eta ez gara galtzen. Egun batez egin ginuen, pizza bat azenarioarekin eta iparaldean pastanaria esaten diogu. Pastanaria ez ginuen jarri, zenta hor ja baginakin jendeak berdinetzula ulertuko gehienak, ez? Garrantzitsua da jendeak ulertzeala ere ze jartzen dugun. Oso ongi, joango gara pizza bat egitera? Bai, gustura. Kalitatezko kontrola italiarra, beraz, egingo dugu margherita bat. Margherita, adibidez, bai, nahi badezu. E non mi piace quando parli così, un po' veloce, col tono un poco acceso, che poi alla fine vengo sempre qui. Argitu mesedez nola funtzionatzen den makina. Oso simplea da. 12 pizza, osagaiak azpian, erabaki ze pizza nahi duzu, eta, zuk bertan ikusten handuzu dena euskeraz dela. Hor ere bai, lan bat egin dugu, zenda gure enpresaren oinari bat euskara da, eta gaur egun euskara daukazu gure makina guztita. Txukun. Hori da. Hori da Magon Berlin. Hementxe daukagu. Hementxe ateratzen ari da, ume bezala. Eta hau da pizza goxoa. Horain bertan, laberatua. Horain probatuko dugu, Eta hemen gaude, pizzekin, itxura karagarria, nik nirea utziko dut hemen. Azken, galdera nolakoa da bizitza, bezeroekin euskeraz, ongi, gehienak euskeraz. Gehienez euskeraz. Egia esan gure bezeroak maite dut asko hitz egin berarekin euskeraz. Eta gure pilar bat handia da gure pizzerian dena euskeraz. Gure osagaia, gure denda, gure makina dena euskeraz. Oin Lapurdiko pizza, joango gara jatera eta dastatuko dugu. Ezin dut gehiago, barkatu. Pizza. Lapurdiko pizza. Questa pizza è buonissima. Au revoir. Agur, arrivederci. Begiratu non gauden. Mahasti baten egia? Bukatzeko atal hori. Posik zaude, ondo geratu zara? Super posik. Gustatu zaizu Euskaraldiaren bigarren atal hau? Pilo bat. Ondo pasatu duzu? Oson. Baina ez dugu bukatu orain. Nola ez dugula bukatu? Joan behar gara beste leku bat. Durangoko azokara. Durangoko azokara etorri nahi duzu? Etorri nahi dut, ez dakit. Baina, joan behar gara. Nire etxea esango balitzu ezara esate dizute. Etorri nahi duzu Durangoko azokara. Baina... ordan, Euskaraldiarekin ez dugu amaitu? Euskaraldiarekin bai, baina dago beste pausotxo bat emateko Durangoko azokara. Durangoko azokara guaz. Zu izango zara nire txitxeron, Zuk nahi duzu nik zu gidatzea Durangoko azokan. Bai. Eta helburua orduan ze izango da? Orain eman duzun baino kasetari serioagoaren planta eman, jarraitzen duzu horrekin buruan, edo berdin dizu, edo euskal musika ezagutu nahi duzu, literatura edo poteoa ezagutu nahi duzu. Dana, gero eta seriotasun gehiago leire niretzat. Vale, eta zu izango zara nire Virgilio, ez nire Beatrice. Venga, Danterekin bezala. Guazen Durangoko azokara? Bai. Prestatu txalekoa, Bai. Jendeak Durangoko azokan txalekoa eramaten du. Bai, badaki. Badokazu bat?